Ongi etorri Protalen podcastera, beste atal bat gaur eta beste protagonista bat, kasu honetan, atal honetarako, punta-puntako mekanizazio prozesuetan aritzen den norbait ekarri dugu, gonbidatu dugu, Mikel Senperena da bera. Mikel, kaixo. Kaixo, egun on Nerea. Esan diguzu gainera 12 urte inguru daramatzazula hemen, konta iguzu zuk, zehazki zein alorretan egiten duzun lan Anpon. Bai, begira, damazkit 12 urte inguru, aurretik egin nuen beste kooperatiba baten 3 urte egin nituen lan, eta Anpon sartu nintzen 2013 inguruan, eta egiten dut mekanizatu arloan, egiten dut lana. Bai. Eta zertan datza zehazki zure lana, zer da egiten duzuna? Ba, gure lana da, fundiziotiken materiala etortzen zaigu, material brutoa deitzen dana, kalitate ezberdineko materialakin etortzen dira, eta guk egiten dugu makinan sartu eta mekanizatzean datza. Pieza. Eta zertan datza zehazki mekanizazio prozesu hori? Zehaztasuna garrantzitsua da? Bai, nik uste gero eta garrantzitsua dala urtea joan ahala, bezeroek ere exigentzia maila handiagoa daukate, eta nik uste baietz, bai, tolerantzia gero eta estuagoa dira eta zehaztasuna gero eta garrantzitsuagoa da, bai. Eta zure ikuspuntutik, mekanizazioan lan egiteko zer da garrantzitsua edo ze kualidade dira garrantzitsuak? Ez dakit pazientzia izan daitekeen bat, nola ikusten duzu? Nik uste denetik behar duela pixkat pazientzia, arreta, dena despiste txiki batekin, nik uste dut hor, oso gutxi behar duela, ba, tolerantzietiken kanpo ateratzeko neurri horiek eta bai, bai. Eta denbora honetan egin duzun ibilbidean, mekanizazioan egin duzun ibilbidean, zer ikasi duzu, zer esango zenuke ikasi duzula? Ba, mekanizazioan asko ikasi dutela esango nuke, bai, bai arlo pertsonalean eta bai teknikoan ere bai. Hasiera batean ez genekien egiten genituen balbulak zertarako ziren eta orain denborarekin ikasi dugu balbula bakoitza zertarako dan, nola montatzen dan eta ze erabilera izango dun. Ez dakit zein esango zenuken izan dela, pues denbora honetan zure erronkarik handiena, zerbait gogoan baduzu bereziki. Erronka bat esateko ez daukat. Erronkak egunerokotasunean dauden erronkak izango die, bai. Bezero batek, pieza bat, balidatu behar duela eta urgentea dala eta esaten digunean eta astebete daukagula makinan pieza hori egiteko, erronkak guretzat horiek dira. Horiek ondo egitea eta azkar entregatzea, epean entregatzea. Eta azken, urte hauei begira, nola esango zenuke aldatu dela, mundu hau? Makineria, teknologia, lan egiteko modua? Bai, nik uste dena aldatu dela. Sartu ginenean zan, gehiena zan paperean planifikazio bat ematen ziguten, eta paperean eta orain dena inda digitalizatu eta automatizatu egin dela esango nuke nik. Planifikazioa ja ordenagailuan jartzen digute, dena da automatizatuta, piezen, denborak automatizatuta daude, eta arlo horretan dena uste dut, aurrera doala, bai, abantzatzen dijoala. Eta, oso desberdinak diren osagaiak mekanizatzen dituzue? Bai, normalen balbulak izaten die, gorputza eta tapa, eta horiek mekanizatzen ditugu, eta gero balbulen artean daude baita retención, globo, konpuerta, tximeleta erako balbulak. Eta hemen Anpon nolako makinak, dituzu? Esango zenuke punta-puntako makinak direla? Bai, orain dela aurreneko makinak Trevisan motakoak ziren, zentro mekanizatu batzu dira, eta orain dela 20 bat urte, hogei, hamabost urte ekarri ziren Anpora, eta geroztik, orain dela 7-8 urte etorri ziren bi makina berri, ja 5 eje, sistema paletizatuarekin, eta hauek neurketak barruan egiten dituzte, pieza neurketa bertan egiten dituzte, eta nik uste bai, punta-puntakoa direla, eta urtetik urtera, bai, makina hobeak, datozela, bai. Eta makina horiekin lan egiteko, zure lana egiteko, formakuntzarik jaso duzu? Gure kasuan, Trevisanetan ez makina zegoenarekin ikasi dugu, baina makina berri hauetan, orain dela 7-8 urte etorri ziren makina hauetan, bai, ibili ziren Goierri eskolan, kursillo batzuk egiten, eta bai. Ingenieritza eta prozesu taldeekin nolakoa da harreman hartu emana etengabekoa da, estua da, nola da? Normalean guk arazo bat daukegunen kalidadekoari esaten diogu eta kalidadekoak berak esaten dio ingenieritza taldeari. Baina noizbait gertatu da gu deitu behar izatea ingenieritzari eta ez da arazoik egon. Arazoa segituan konpontzen dute eta bai. Argi dago talde lan bat badagoela, ez da? Nolakoa da giroa, lantaldean? Ba, lantaldean oso giro ona daukagu. Bai, norbait laguntza eskatzen baldin badu, prest egoten gara denok laguntzeko, eta gu behar dugunean baita bai laguntzen digute. Elkarren artean Elkarren denok. artean, bai. Zu gustora etortzen zara, Mikel, lanera? Bai, orokorrean esango nuke gustora. Gero lantokian izaten dira tentsio uneak lan asko dagoenean eta tentsio uneak edo pieza berri bat dagoenean eta presaka mekanizatu behar denean eta tentsio unea, baina orokorrean gustora. Gustatzen zaigu jakitea, podcastera gonbidatu etortzen diren horien egunerokoa nola den. Zure lan egun ohiko bat nolakoa den, hona iristen zara eta nola hasten da eguna. Bai, gu normalean egiten du hiru erlebotara egiten du lana, eta goizean 6etan, eguerdian ordu 2tan eta gauean 10etan sartzen gara. Eta sartzen garenean makinan egoten da beste pertsona bat, eta hartzen diogu erreleboa makinako pertsona horri hartzen diogu. Eta pertsona horrek esaten digu pieza, makinan dagoen pieza nola dagoen. Normalen serian egiten dugu lana, 10 pieza, 15 pieza, eta esaten digu nola dagoen pieza hori. Eta pieza horren arabera, eguna nola joan den esaten digu, eta izaten da segida bat ematea pieza horri. Beti galdetzen dugu, bueno, galdera bikoitza da kasu honetan, zer gustatzen zaizun zure lanbidetik, egiten duzun horretatik gehien, eta zer gustatzen zaizun gutxien edo zer egiten zaizun zailago akaso? Bai, gehien gustatzen zaidana, da, bezero batek pieza berri bat balidatu nahi duenean edo erronka moduan hartzen denik, pieza hori ahalik eta ondoen egiteko eta ahalik eta txukunen egiteko eta epe motz batean egiteko. Eta gehien gustatzen zaidana hori izango litzateke. Eta gutxien, oso oso azkar egin behar danen pieza bat, eta gainean dituzunean denak, hori izango litzateke presio hori. Orokorrean nola baloratuko zenuke zure Anpoko ibilbidea, Mikel? Baloratuko oso ona bezala baloratuko nuke ibilbidea. Bai, hasi nintzenean ez nun pentsatzen holako enpresa bat izango zanik Anpo, eta oso gustora, lankideekin oso gustora, lana egiten dudana gustatzen zait, oso baloratua sentitzen naiz lantokian, eta balorazio ona egingo nuke. Apur bat kooperatibismoari lotuta, Anporen izaera kooperatibista hori zuretzat zer da? Indargune bat da, bereizgarri bat da, zer da zuretzat kooperatibista moduan ere lan egitea eta hemen egotea? Kooperatibista izatea niretzako da enpresaren parte izatea. Hartzen dituzun erabakiak ikuste inpaktua dutela enpresarekiko eta ez langile soil bat izatea bakarrik. Zure lagun ezagunen bati gomendatuko zenioke Anpon lan egitea? Bai, dudarik gabe gomendatuko nioke. Oso lan giro ona daukagu, lantokian. Hazten doan enpresa bada, mundu mailan enpresen, ireki ditu enpresa gehiago, bai Kazajistanen, bai Arabian, bai Indian, eta gomendatuko nioke ehuneko ehunean, bai. Ederki, Mikel Senberena, eskerrik asko gurekin partekatzeagatik zure esperientzia. Zuri, Eta ondo izan. Eskerrik asko.